momentu honetan gure estenan ez dago elementurik. Orduan, hau, mugituko dut, berdin du non kokatzen duzuen, zuen gustora. Sartuko diot plano bat, lurra eukitzeko gure munduan. Plano bat sartzeko gure estenan, bilatuko dugu Shape 3D. Sartuko dugu, eta hemen aukeratuko dugu plano bat izatea. Hau, konektatzen badugu gure mergean, agertuko zaigu plano bat. Bai, plano hori mugitzeko, panel honetan, planoa eukita, transformen, barrotatu dezakegu, dagokion ardatxan. Honetan ez da, barkatu, honetan ere ez ardatxan, bale? Zooma egiteko, erabili dezakegu, kontrol eta arratoiaren gurpila. Eta horrela, askoz gertuago jarriko gara. Orain, imaginatu, sartu nahi dudala, logo hau, hemen arrastatuko dut, eta konektatuko dut, izena jarriko diot, logoa, eta konektatuko dut mergen. Ikusten duzuenez, ez digu uzten logoa hemen sartzen. Zergatik behar duelako objektu irude bat errepresentatzeko. Orduan, plano honen kopia bat egin dezakegu, Ctrl C, Ctrl V, hemen egindako guzti hori borratuko dut, gezi haue bai kanpora, eta plano honi deituko diogu logo planoa. Orduan, gure logoa hemen konektatuko dugu, automatikoki berdean jarriko da, eta hau hemen sartuko dugu. Orain, gure logoa ikusi dezakegu gure estena. Eta lehen bezala, honekin jarri dezakegu nahi dugun tokian. Eta nahi dugun tamainan. Orain arte ikusten duguna da iruden munduko errepresentazio bat, baina ez da kamarak ikusten duena. Hori ikusteko, hautatu beharko dugu renderer nodo hau, eta erabiliko dugu bigarren pantaila hau. Bi zenbakiari eman da, hemen ikusiko dugu zer ikusten duen gure kamara. Orduan, hartzen badugu planoa, eta mugitzen badugu, ikusiko duzuen nola kamararen ikuspegitik aldatuko dela. Gure kasuan jarri dugun planoa ez da ikusten, kamararen altuera berdinean dagoelako. Baina planoa hautatzen badugu, eta mugitzen badugu, behera edo gora, hasiko da agertzen. Ikusten duzuenez, depende non jartzen dugun, jarri dugun point lighta argia ematen dio edo ez. Point light hori, bebai, kontrolatu dezakegu ze koloreko ematen duen argia, zenbat indar daukan, eta garrantzitsua jarri behar dugula itxalak sortu nahi ditugula horrekin. Erabilitako elementuetatik planoa ez dugu nahi emaitza finalean. Beraz, borratuko dugu eta sartuko dugu gure bideoa. Kasu honetan, gure bideoa ez dugu plano batean ikusi nahi dugu espera batean. Gure mundu guztia estaltzen. Beraz, bilatuko dugu Shape 3D berri bat eta kasu honetan izango da esfera bat. Orain, ekarriko dugu gure bideoa, 360 graduko bideoa, eta konektatuko dugu esferara. Berdean, material jartzen duen triangeluan. Eta esfera hau sartuko dugu gure merge nodoan. Eta hemen agertuko da. Ikusten duzuenez,
oso motel doa nire programa. Hori da, karga grafiko altua daukalako. Hau, horrela, azkarrago lan egiteko, bilatu dezakegu hemen playback, timeline playback resolution, eta hau, kalitate txarragoan jarri. Hemen, txarrago ikusiko da, baina askoz azkarrago lan egingo dugu. Gero amaierako bideoa ez da horren txarto ikusiko, ondo ikusiko da. Bakarrik da hemen, azkarrago lan egiteko. Fijatzen bazarete, jarri dugun bideoa, beltzez ikusten da hemen. Eta esferaren materialean, txekeatuko dugu, hemen, two-sided. Ikusten duzuenez, oraindik txuria ikusten da. Hori, gure argia indar gehiegi daukalako da. Orduan, jaitsiko diogu intentsitatea argiari, argia hautatu dut, eta intentsitatea jaitsi diot, baina bai dago aukera dekai hau aldatzeko. Orain, argiak beti dauka indar berdina, naiz eta oso urrun egon. Zerbait errealista egiteko, erabiliko dugu kuadratik. Ikusten baduzue orain, biak argistatu daude antxera, eta oraindik gure bideoa ez da ikusten pantalla osoan. Hori zergatik da, ari garelako lan egiten tamaina honetan, eta gure bideoaren tamaina txikiagoa zelako. Orduan, egin behar duguna da, hautatu gure bideoa, eta jarri beharko diogu hemen erdian, nodo bat dela transform. Transform isa F, eta honekin, saitzarekin, segureski izango da bi edo 1,5 edo horrelako zerbait. Batu dut birekin, gehiegi, 1.5, hori da. Orain, gure bideoa guztia tapatzen du. Gure bideoan brillo asko ikusten dugunez, joan gara 3D mundu honetara, esferara, eta materialean aldatu beharko diogu espekular hau, eta mugitu beharko dugu intensity parametroa, eta 0tik gertu dagoenean ez dauka brillorik, orduan ideia ona da, baina argia galdu dugu, oso urrun dagoelako. Bi aukera daukagu, argia gehiago igo, intensitatea, baina orduan erreko dugu teknika kartela. Aguanta. Listo, orain gure bideoa ikusiko zen, eta daukagu aukera mugitzeko kartela hau, jartzeko nahi dugun lekuan, informazio bat ematen, edo nahi duzuena. Hau jarri dugun moduan, jarri dezakegu bideo bat, pertsona bat, zerbait azaltzen, eraikin hori buruz. Orduan, jarri dezakegu hemen beste bideoak sartzeko, plano batean, egingo dugu kopia. Hau izango da bideo planoa. Eta honetan sartuko dugu lehen egindako kroma. Neska honen. Mergera sartuko dugu eta hemen agertu zaigu. Orain, mugitu beharko dugu, nahi dugun lekura. Rotatu, horrela ez barkatu. Beste aldera. Eta ikusten duzuenez, bideoa txapatu zaigu, zergatik planoa karratua delako. Orduan daukago aukera eskala aldatzeko. Eta
adibidez. Hor, neska jartzeko. Zein da arazoa? Lehen egin diogun kroma galdu dela. Kroma hori hemen mantentzeko aldaketatxo bat egin beharko du. Vale? Orduan, hemendik aterako gara, joango gara edit pestainara, eta lehen egin dugun moduan egingo dugu kroma. Sartuko dugu gure bideo hau, vale? Kroma daukana, eta azkar egingo dut kolore pestainan, puntutxoa gehituko dugu, gehitu, orduan hemen, joango gara irudera, hemen markatu, eta hautatuko dugu ze borratu nahi dugun. Hau guztia, eta deituko diogu honekin parte hau. Gogoratu beti blur pizkatxo bat, moztu beltza eta txuria, pizkatxo bat beti, eta oso garrantzitsua brillo berdeak kentzeko despil. Ikusten duzuenez, alderatxizko efektua lortu dugu berriro, zergatik ez diogulako eman inbertitzeari, vale? Eta nahi genuen hemen agertzen ziren karratuak bebai kentzea. Hortarako honekin badaukagu, eta bueltatuko gara edit pestainara. Egin beharko dugu gauza berri bat. Eskuineko botoiari emon, eta compound clip bilatuko dugu. New compound clip. Izena jarriko diogu, neska fondo gabe. Vale? Eta hemen agertuko zaigu. Hau borratu edo apartatu, zuek ikusi, eta hemen daukagu orain arte iruden munduan egindakoa. Hau irekitzeko emango diogu eskuineko botoiari eta Open Infusion Page, eta automatikoki hona ekarriko gaitu. Erabili dugun irudi hau, lehen erabilitako bideoa ez da erabiliko duguna. Orduan, hau zen, borratuko dugu, eta hartuko dugu neska fondo gabe oraintxe bertan egin duguna, eta jarriko dugu planoan, markatu berdean. Eta ikusten duzuenez, badaukagu gure neska, baina orain eskala ez dago ondo. Vale? Orduan kasu honetan uste dut guzti eskala berdinean ondo geratuko dela. Bai? Hemen ez dut ondo egin Power Windowsa, vale? Karratuak jarri duan azkenean, baina bueno, ulertzen duzu. Eta ematen badio tal play, ba, hemen eukiko ditugu gure gauzak, bale, bideoa mugitzen denez, ba, gure pertsonaia mugitzen da. Bideoa estatikoa izango balitz, guztia bere lekuan egongo litzateke. Azkenik, egin dugun guzti hau, konektatu beharko dugu media outera. Zertarako, ba, editen ikusteko zer egin dugun. Hemen, ikusiko dugu gure bideoa, 360 graduko bideoa. Ikusten duzuenez, logoan argi gehiegi ematen du eta erretzen du. Hemen daukagu gure bideo.